Kaixo nere supertxiki eta superfamiliak zer moduz gaude zuen nahi duzuen bizitza sortzen supersekretu hauek aplikatzen espero dut baietz. Gaurkoan konturatuko gea ze garrantzitsua den barrukaldearekin konektatzea. Negarra edo parra aurkakoa dira, baina laguntzen digute barrukoa ustutzen eta gurekin konektatzen. Jarraitu ikusteko ze garrantzitsua den. Aurrera supertxikiak eta superfamilia. Ezaztu, trilogia honetan dituzula erraminta guztiak zure eskura oraintxe bertan eta web orrian entrenamendu itzel bat zure bizitza txikitatik sortzen hasteko. Ez galdu denbora. Gure barrukaldearekin konektatzen dugunean gure vibrazioa altxa egiten da. Eta gure desioa gertuago sentitu dezakegu. Baina ezaztu, zerbait lortzeko zerbait eman behar dugula beti. Doakoa ez da ezer. Eskerrak eman zure desioan fokoa jar dezakezulako. Eskertuta sentitu beti. Eta horrela, arazoak datozenean edo kezkak edo salantzak erresago aurre egingo diezu. Bizitza hontako ikaskuntzarik nagusiena badakizute zein da, nahi dugun horretan zentratzea eta ez despistatzea. Hortan lana daukagu, gure burua oso erraz despistatzen baita. Zein da zailtasuna? Zaila iten zaigula zentratzea, ezta? Gauza batetan zentratzea. Kasu hontan, nahi dugun honetan zentratzea. Beraz, ematen duzun horretan zentratu, izan ere hori da jasoko duzuna. Beraz, sortzen dituzten kausa horiek egokiak izan daitezen, ziurtatu behar duzu, jasotzerakoan ondorio edo efektu horiek onak izan daitezen. Hemen superbotere bat badaukagu, begira. Zentratzen bazea modu egokian desegokitik egokira. Hau da, azterketa bat aprobatu nahi dezunean kendu beldurrak eta salantzak eta zentratu estudioetan eta lortuko duzun horretan. Ez kritikatu eta ez epaitu besteak, energia hori txarra da. Zure helburutan zentratu zaite. Hori lortuko duzu, usten baduzu lortuko duzula, hori sortuko duzu. Naiz eta zaila esan, hori aukeratu, sortu eta ez kritikatu. Gogoratu ez kaso egiten lortuko ez dezula esaten dizuten horiei. Ez kutsatu. Zuk nahi baduzu demagun xakeko txapelduna izan zure herriko torneoan, hortan zentratu, praktikatu eta gozatu. Paso egin txutxu-mutxu eta zurrumurru ez. Jendeak beti kritikatuko du jendea. Zesan nahi du horrek, arreta hirugarren pertsonetan dutela eta ez beraien helburutan. Zu zentratu zaitez zure helburu eta xedeetan. Zurrumurruek eta txutxu-mutxuek ez dute ezeronik ekartzen. Eta zu horretan ari bazabiltza, hori edatuko dezu. Aukeratu ongi. Beraz, zuk ze aukeratzen duzu. Ekarpenak egitea, edo kentzea. Edo utikan hemendik. Bai? Arrakastan zentratu eta daukazuna eskertu. Horrela sentitzen bazea, arrakasta zuretzako da. Aurrera supertxikiak eta superfamilia. Nahi dote eta ikon volumena gorputzek eskatzen degust, bai, martxa, ban, txiki, ban, buelta da bueltak eman.